Bueno. Bueno, le eta bien eskerrik asko, eh? Se, hemen bai hemen zaudeten noi eta bai gero uh, bideo honen bideoa ikusiko dezutena. Aurreratzen dizuete gau grabatzen ari naizela eta bideoa publiko publikoa egingo dela, eh? Eza joa bukatuta, ze batzuk ezin gurekin egon eta bueno, baina konpromiso hartu dute bideo bideoa ikusiko dutela. Eh, hau da pixkat orduerdi batean e, asaltzen saiatuko naizena, e, alde batetik e, nun kokatzen dan Global Matrix e, proiektu honena, mugimen e, egitasmoren barnean, zer da zer dan berez e, Global Matrix hori? E, nola garatu nahi dugun gure txostena eta eta zergatik zergatik e, konbokatu dugu bilera hau eta zer dan e, bueno, ba, talde honi eskatzen saiona. Zaituko naiz azaltzen zehaz behat, zer zentzu ze e, egin beharrekoak. Gozikoizute, e, kausa apala dala, ez bildurtu, ez dugu ez dugu ezer e, potolorik eskatzen ez, ari, baino, baino bai e, argitu nahi dizuet guztiago. hau. E, zalantzarik baldin badago, zalantza zehatzik baldin badago azaltzen nahi zen bitartian, bildurri gabe gelditu eta e, piztu zuen mikrofonoa, mesel zitzali mikrofono guztiak bitartian, baino galera zehatzik baldin bat zute, e, ez idatzitzatean, e, zuzenian e, e, eriz, e, e ingo eritz, dugu, bale bueno, e, e, alde batetik e, egitasmoa egitasmoara nik uste esakutzen dezutela edo edo intzunda dezutela e, batzuko gainera lanian ari zaite proiektu honetan eta berez horrela horrela ze definitzen da euskal gizarte aktiboa lortzeko elkarleneko egitasmoa e, badia ja 86 irakunde lanian ari direnak e, e proiektu honetan e, badia ba ja urte batzuk lanian ari galela e, e, egitasmo honen inguruan. Baino e, azkenengo legialdian e, egindako lana aintzat hartuta, ba, ba sentsazio honekin gaudela, ez? Batzutan ematen du mm, bueno, helburua baldin bada gizarte aktibo bat sortu, batzutan zentzazioa da da gaula, batxia egiten ari garela gateriatutik. Ez? Ze gehien bat lana egiten da, e, e, ba, osasun, osasun eta kirol sistemaren, kirol arteko elkarlan hori eginda, eta horrek eramaten gaitu, ba, askotan ba, pertsona nagusiak, edo gaixotasunak dutenak, edo eta berez e, ba, bueno, ba, ematen du ba, igual e, zabaldu behar degula ez e, e, talde hori edo, edo, lan esparru hori ez e, e batzutan horrek or, er, ekartzen duna da ba, ba sentsazio e, e, edo petatxoa jartzen ari ari garela etengabe eta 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 ari garela beti izaten ba jarduera fisikoaren sustapena da, gehien badala jarrera aldaketa bat e, sortzia. E, eta batzutan ba bueno, ba bakezka edo zalantza hori izatea, ez. Jarrera aldaketa bat e, lortu behar dugu edo, edo berez e, jarrera honak edo edoitura itura honak sortu behar ditugu, ez? E, Sustraionak, sustraionak e, e, lortu bueno, aipatzen ari naizen da, nik uste irudi honek laburbiltzen dula nahiko ondo, ez gehien bat, bueno, hau da Andy Daily Smith, e, Leeds Unibertsitateko ikerlari bat, eta bera saiatzen ari zen irudi honen bidez azaltzen, ba, ba zein dan gure burmuinaren, e, gure burmuinak dakan gaitasuna egokitzeko e, zahartzen e, goazen neurrian, eta zen, zen bateko egin behar dugun aldaketa bat egiteko. Ez argita garbi ikusten da, txikitan umetan erresa dela ohitura berriak sartzia e, eta eta garen neurrian bueno gero ta gehiago kostatzen segula ez eta jarduera fisikoaren isparruan ba berdin berdin ez ohitura honak hartu ezkero txikitatik ba normalean mantenduko ditugula erresago e, datu batzuk aipatu arren, zein da egoera ja, ume eta eta gazten ze hori da Global Metrics honen e, esparrua, eh? E, globa, e, ume nera jarduera fisikoa nolakoa da dan, gure erkidegoan. Bueno, ba, hau da, hau da osasun inkestatik atatakoen batatu. Bueno, e, labur bilduta, ba, egora ez da la oso ona, e, eh? ez da, ez da, da berroketa eta mutilien hogeta mazazpia, astean bi ordu baino gutxiago egiten duela jardura fizikoa, edo kirol jardura zieldian ego ordutegi kanpo. E, araban da egora larriena, eta gero bizkaian eta gipuzkoan gainera ikusten da, ba, egoera negoera baino okerragoa dala. E, pertsona guztien artean hau gertatzen da, e, klase sozialaren eragina, baina umeetan eraben artean oraindik garbiago ikusten da. E, parkatu gertuko naiz segundu bat, uste dut badagola baten bat, bai, onartu behar ditut, bi hauek zaintzeuden bueno, badia, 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 barnean biak, eh? Juan eta Juan Aldaz, eta beste bat etorri zego. Bueno, jarraituko et, eiten intzen, ah, intzen e, Juan eta ez dakitzen zen barkatu, ditut biak, e, hasi gara, eh? azalpenenekin, ja. Mm. Uh, ari ginian ikusten pixkatzen dan, zendan dan e, egoera e, orokorra. Hmm? E, neska, ta, e, neska artian, jardura fizikoaren inguruan, gure, gure erkidegoan osasun inkestako inbat hartuta. Hmm? eta espatzen ari ginean klase sozialaren eragina nolakoa da eta ikusten da bueno ba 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 helduen helduen artean baino gainean eragin gehi dakala eta gainera nesken artean gainean eh ba, handiagoa dala bueno, honekin lotuta e, pixkat testu inguru hori e, kon konkokatzeko, zertan, e, zergatik ezartu garen e, Global Metrix ekipen ekimen honen, honen barnean, lege aldi berrian gaude, e, e, txosten bat osatu da, eta txosten horretan, bueno, proposatzen da, jaularitzaren, jaularitzaren barnean, bat jarduera fizikoa, bueno, berez jarduera fizikoaren sustapena toki horrela ulertzen da, elkarlan bezala, sektoren arteko elkarlan bat, eta aurreko aurreko legealdian nik ustez nahiko aurreratu da la Jaurlaritzaren barnean osasun eta kirolaren arteko elkarlan hortan baino e, beste eragile batzuen m, falta botatzen degula eta e, ulertzen dugu hezkuntzaren hezkuntzaren lana de, ba dela eta e, lanian hasteko ulertzen dugu ba, ba, konbeni gara e, e, ezagutzea zein den errealitatea, eh? Ze, zein den gure, gure gaur egungo egoera. Hortarako, ba, pentsatu dugu, bi ekimen zehatze egitea, e, alde batetik gaur e, jorratzen dugu hitz egiten ari garena global metrizena, eta gero bestalde, bueno, ba, jakinara zen dizuet baitare, e, neurketa bat egingo dala, E, erkidoko hainbat ikastetxetan, mila ume baino gehiago parte hartuko dute neurketa hortan, eta bueno, neurtuko dana da hain zuzen ere zenbat mugitzen dian. E, galio batzuk eraliko dituzte, azelilometro batzuk eraliko dituzte, eta, eta ze, neurtuko da e, zen bat gure, gure neskata eta mutikoak. Bueno, E, aipatu bezala global metrics hori izango da e, e, landu nahi dugun e, e, kimen horietako bat e, ulertzen dugu hau lagungarri izan daitekela gure errealitatea nolakoa den e, ezagutzen joateko eta e, global metrics hori bueno, zein, da honen, honen gainean dagona edo zein da honen arduraduna dana ba, ba, badago elkarte baten mm, Kanadan kokatuta dagona, baina mundu mailan aritzen dana, Active Healthy Kids Global, Global Alliance, interesaz mori gabeko elkarte bat dala, mundu, eta elbera elburua hori dala, ez mundu mailan, ume eta gazten artian jarrora fizikoa sustatzea, elburua duna, eta, e, bueno, ba, ba, ekimen honen burua dena, ez, Global Matrix ekimenarena. Mm, hau eh, global matriz mm, ez dira lehenbiziko aldia egiten dana, eh, egia da Kanadan badutela eh, bertako txosten batzuk aurretik eginda, baina eh, naso arte maian 2008an abian jarritzen, lehenbiziko ekimena orduan izan zen, hama bosterria alde parte hartu zuten, da piko aditu, aditu zela, bi urte berandago bigarrena etorri izan, bi urte berandago hirugarrena, eh, azkenengo hortan ja behatzi herrialdetara pasazian, Eta aurrengua e, aurrekusita dago bi mm, ko hogeita biko bukaerarako bukatuta egongo dela, momentu honetan izen ematea irekita dago eta oda dagoen egoera e, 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 ez e, mm, bueno, ikusita kontinente bakoitzian zenbat e, apuntatuta daude. Onartuta gaude, e, gure erkidegoko txosten hausatuko dugu, eta, eta momentu horretan, bueno, ba, bila martxan, lania martxan jarriak gara, eta bueno, hori da, hau da, gaurko bilera horren e, bazergatia. Labur biluta zer dan Global matrizen egin behar deguna? Bueno, para estimazio bat egin behar dugu, evaluazio bat egin behar da, baina estimazio bat egin da, oda ez dugu, datu berririk sortu behar, baizik eta erabili behar ditugu eskuragarri dauden datuak. Eta zertan figatu behar geha, nun jarri behar dugu garreta, bueno, amar adirazle, amar adirazle zehazten dia, hemen ezkerreko zutabe honetan daudenak, ba, e, jar, sasoi e, fisiko orokorra, antolatutako kirola eta jardura fisikoa, jolas librea, e, joan etorri aktiboak, e, jarrera sedentarioak, e, sasoe fisikoa, familia eta lagunak, e, eskola ingurua, e, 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 egoera komunitarioa eta politika publikoak. Adierazle bakoitzian hainbat erreferentzi eh ematen dizkigute, hau da, honetan e, fijatu ber gara honen inguruko datuak lortu behar ditugu e, e, m, jakiteko nolakoa da gure egoera adirasle bakoitzean. Eh dira, hemen ikusten dezuten bezala 10 adirasle dia, baino gure kasuan, bueno, amar, amarra dira oinarrizkoak. Baina bai. ez dugu ikusten, eh? Ez ez ikusten? Ez. Nik ez bintzat. Inork ez dugu ikusten? ez nik ez dugu ikusten, nik ez dut ikusten, ez errez. A ber. Eh, baina, oain arte ez dugu ikusi edo... O... Eh, momentu batean bai ikusten genuen aurkezpena, baina orain bai. Orain? Gusten ez ete? Bai, orain bai. Bai, eta, bye. uf, eta noizik ez dezut ikusi. E, <coughs> hau, datuak ikusi <coughs> dira. Bai. Eh, Joan Aldaz eta miren ah, ekanez vale, hartu dianetik. Bale, bale. Bueno. Dana den eh, aurkezpena aurkezpena bai zute, negero nahi bali maizute begiratu, baina hemen ginean, bale? Hau edia adirasleak eta hau edia erreferentziak, bale? eme aipatzen ari nintzen, 10 e, adiras oinarrizkoa direla mm? hemen eskerreko zuta honetan atatzen dienak hau herrialde e, guztietan ebalatu berreko adiraslea dia 10 hauek bainon o bat bat gehiago geituko degula mm? aintzat hartuta beste herrialde batzutan egiten e, egiten ari dan egiten ari dana e, e, hogeita lau orduko mugimendu mugimendu jarrerak haintzat hartuta, ez bakarrik jardura fisikoa, baizik eta jardura fisikoa jarrera sentarioak eta loa, loa loare barne. Eta guk ere berdin egingo dugu, loare barne sartuko dugu, eta orduan amaika, edo amar adirazle hauek gehi amaikagarren bat loa izango dena. bale? orduan hori ere aztertzeko asmoa ere badego. E, adirazle bakoitzean zer den egin behar dena? Ba, esan bezala, estimazio bat egin behar dugu, e, e, kokatu behar gara e, adirazle bakoitzean, hortarako e, gradu batzuk zehazten dira, e, aztertu behar dezut zein dan zure egoera, hau litzak A, A plus izan e, e, egokiena, hau da, ikusten baldin baezu, adirazle horretan, euneko larroketa malagoa, eunetik, eun, bitatik, e, eunera betetzen dela, bueno, ba hori A plus bat izango gozan, eta hortik geisten, eta badago mm, egoera bat, imaginatzen dugu gure kasuan ere, gertatuko dana, hau da, informaziorik edo daturik ez baldin badago, adirazle batean, ba, inkomplit bezala jarri behar dezu, hau da, adirazi behar dezu, horren inguruko daturik, edo datu nahikorik, edo kalitatezko daturik ez dagola, eta orduan ez etxarela gai, adiraz lehori e, ebaulatzeko. E, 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 hmm. Berez, e, berez, hauek e, esaten duten bezala, ba, e, a, ez badago informaziorik ez egotia, e, inkomplit bezala e, jartzia hori ere informazio badala. Ze azkenian gainean jartzen ari zara hor gabezi badagola eta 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 datuak sortu behar diela, eta orduan bueno, ba, hainbat errealetan errealitatea izan hasierako hasierako txostenetan, ba asko zeudela, baino denborarekin ba jore, gai izan dira ba errealde hoietan hainbat ikerketa sortzen eta eta informazio hori osatzen imaginatzen dugu, esan bezala, ba, bueno, gure kasuan, hainbat adirazletan izgarela izango datu nahiko aurkitzeko. Behin, herrialde e, e, guztietako lana eginda, hau da, lehenbiziko fase batean, herrialde bakoitzak bere, bere txostena osatzen du, eta gero danak jartzen dira, bueno, hau izango izan, benetako matriza, ez? Denok batera jarrita, Eh, horre, horre jarri zuet, eh, jarri dizuet nabarmendu dut eh, es, Estoniakua edo eh, es, Esloveniakua Eslovenia da mm, bueno ba be, eskubiko eskubiko zutabea da bataz bestekua beste guztiak gaintzat hartuta mm, eta da B egoera horretan dagoen bakarra eta ez da gainera ez da bakarrik global metrics e, ikerketa da zerketa honetan hasieran aipatu dizuet txosten horretan bigarren urratsa txosten horretan hori e, begiatzen balen baizu azkenian jarri dugu e, eredu bat e, ustez e, ikasteko nunbaitetik ikasteko baldin badago momentu honetan herrialde bat jarduera fisikoaren inguruan e, aurreratuta dijuana ba Eslovenia izan daiteke ba, gelitu behar dut berriz, uste dut, badatorla beste inor, ez, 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 banoa, ba, berriz, Ia, ikusten nahi ez? Bai, ez? Ikusten daren epantalla? Bai, ez atu Bai, bai. Vale. Nik, ez da, nik dut ikusten, baina nik paperean daukat, paperean bidali zinu, ez? Bale, bai, bai, bale, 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 vale. vale, ados. Bale, ados, ados. Eh bueno, basate komentatzen eginean Esloveniako eh, digarria dela, se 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 aurratuta dauden baina bakarrik global metrics ontan on, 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 baizik eta beste beste azerketa batzuetan ere, ba berdin, eh? Momentu honetan itxuraz ba ba aurretik duan eh e, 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 bat da eta gainera bueno, guretzat posgarria dana da gizarte horrek eta guria, bueno, hainbat hainbat ba ezagarri komunean ditugula, esateako, ba biztanle kopurua edo ekonomiaren atletik ez daude goi goian ba, Europako ipar e, Europako beste estatutan gertatzen den bezala bai ardura fisikoa no ondo daude baina claro ba, haien ekonomia eta guria ez da ez da liga berian ez Bueno e, irudi honetan e, mm, saiatzen naiz aipatzen ba, nola nola antolatu nahi dugun guzti hau benetan lana e, lana garatuko duna izango da e, e, jaurlaritza eta hiru unibertsitateke adostutako lantalde bat, hortan or, e, irakasle batzu zartu dia, Sara Joan, Ilargi, Eritzel, Aitor, eta ni koordinatzaile lanetan arituko naizena. E, lana berezku gehok egin behar dugu, gure lana mm, bueno, zuzentzeko edo gidatzeko baditugu tutore batzuk, e, ale alde batetik Susana Aznar da Espainiako txostena egingo duna, eta berak bueno, lagunduko digu, eta gero bestalde Eskoziako liderra dan, eta gainera Europako burua dena baitare, John Reilly, e, lagunduko digute bi hoiek, e, proiektu osoko arduraduna da lehenu epatu dudan e, elkarte hau, Active Health, Kids Global Alliance, eta e, jarraituko dugun prozedura lanagaratzeko, garatzeko, e, bueno, ba, pentsatu dugu egokia izango zela, Eskoziako prozedura jarraitzea, ze oso horrelatuta dute, e, esperientzia handia dute, eta bertan garbi dute, ba, gaur egiten ari garena, e, e, stakeholder group honen e, bilera, e, Eta, eta lana, ba, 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 garria da lau da, eta gehien bat zer bueno, ba, jarduera fizikoaren inguruan e, edo informazioa izan dezaketen e, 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 beste erakunde batzuekin bildu, azaldu, zertan egin deguna eta eskatu haien e, laguntza eta haien e, oniritzia. Et zuen talde hontan daude, bueno, ba e, alde batetik e, e, hau da e, lehenbiziko hartatzen dena da e, erakunde bat eskola aktiboak sustatzen ari dena E, donostiko txirrindularien elkartea, mugiment e, dauden idazkaitza e, e, eskai, teknikoko partaide batzuk, e, engazizko dala, jaurlaitzako hainbat zailetako e, langileak langilea gaude teknikari gaudemen momentu enten, udal batzuetako ordezkariak ere badia, oinati, e, gibuzkoako aldundia, ermoa, e, patxi galarrega da gurekin, e, arkitektua, e, proiektu e, ordezkaria, eta e, zigor madariak bat, e, pasaiko dala, eta, eta e, UPV-ko beste irakasle batzuk ere lagunduko digutela. Bueno, hau da pixkat dakagon taldea aurrera eramateko. Eh? eta bueno, nola nola antolatu nahi degun, nola antolatu naitegun lana, bueno, hemen klikatzen bai zute esteka honetan, eh ireki behar da mm, dakagon egutegia, leno aipatu dudan bezala eh, jarraituko degun prozedura eh Eskozian zehaztu dutena da, eskerreko zutabe honetan eskerrian dauden pausu guzti hauek dira e, eskozian zehaztu dituztenak, eta, bueno, osatu dugu beste, beste pausu batzuekin, bueno, e, ba, gauza simpleak esateako, bueno, noiz, noiz, noiz izan jaurlaritzan parte, parte hartzea ontan, e, noiz egin zan dizen ematea, eta bar, eta bar. Bueno, mm, hau edia, e, lan taldearen bilerak, noiz dauden e, eh, azkenean hilean behin bildu bergara eta lan, lan, lan hau. E, eta ga, e, stakeholder group honen bilerak bi daude aurrekusita, gaur egiten ari garena eta gero e, martxoaren bostean bigarrena izango litzake. Gero azalduko dizuet zehatzmeatze egin behar duguna bilera bakoitzean. Eta e, dena ondo baldin badoa, dena ondo baldin badoa, ba, ba, ba as, asmoa da, e, maiatzaren hogeita lauan okerrez ba naiz, bai, maiatzaren hogeita lauan, maiatzaren hogeita lauan e, jaularitzen e, orkestuko zen e, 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 lana. E, gure txostena. Ez azkenian, lan honen etekina da, azkenean sortu beharreko txosten bat. Txosten hori izartuko da mundu mailako txostenean, eta mundu mailako txostena, ez, ez dago zestuta, baino esan bezala, ba, nun baiten 2022ko bukaeran egongo e, egongo da. Dokumentu honetan bertan aprobetzatzen dut hemen orain ikusten ari garena da lanaren e, egutegia nola osatu nahi dugun lan hori, vale. Bigarren horri batean klikatzen balin badzute horreagoaz, ba manejatzen ari garen datu iturriak. Ezkerreko zutabe honetan daude hainbat datu iturri, ba, esateako osasun inkesta, HBC, HBCC azterketa, Espainiako osasun inkesta, bueno, hainbat, hemen, hemen joan gora, nik uste importantea dela, eh? zuek nola dagoen antolatuta taulau. Ezkerreko zutabean egongo dia datu iturriak, mm? eta e, urrengo zutabetan daude leno aipatu ditugun, A, amar amar, benetan amaika izango dian, adirazle hoiek. Eta e, zer egingo dugu, bueno, ba, datu iturri bakoitzetik, jarriko dugu, ia zertan izan daiteken erabilgarri estimazio hori egiteko. Basaterako, osasun, euskal osasun inkestatik, ba, bueno, e, e, zazoi fisiko orokorraan, ba, hainbat datu badia. Irabilgarri izan daitezkenak. Banan banan joango gara taula hau osatzen. Ze auda, hau da hau bai dala gauza bat zuen eh, bueno, ba, ondo ondo azaldu nahi dizuena, ze hor hontan hontan eskatzen dugu zuen zuen laguntza. E, beste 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 horrietan, dokumentu honetan bertan dauden beste horria dia, bueno, ba, dauden beste dokumentu batzuk, manejatuko ditugunak, baina honek ez du garrantzian dirik, eh? honi, honi garrantzirik, eh, zirugarren horria eta ez laugarren, laugarren horria da, lehen hori padekusi duguna, adirazleak eta referentziak, bale? baina benetan urartu behar dezutena da, hemen, hau, eta hau lau, eh, aintzatatu esan dakua. Ezkerreko zutabean egongo dia datu iturriak eta urrengo zutabetan daude amarra dirazle, amaika benetan izango dianak, eta joango gara osatzen, hm, batzuk, e, aipatu bezala, segurrezki, adirazle batzuk, ba agian bete gabe geratuko dila, incomplete bezala geratuko dira eta horrela adirazita azalduko da. Vale. Eh, panoa berriz. Horrea eta bueno, zer da e, zer dan, e, zuekin egin behar deguna e, zer zehazki e, eskatzen deguna bueno mm, eskaera zehatzea da e, eta da bun, alde batetik bi bileretan parte hartu gaur egiten ari garena eta gero martxoaren hasieran egingo dugu hortan hmm? e, ulertu, benetan ulertu zer dan e, e, egiten ari garena, e, oain azaltzen ari nahi zena, benetan zalantzari baldin badago galdetu lasai, e, eta saiatuko nahi zai, e, azaltzen, e, bururatzen baldin mazaizue, zerbait hobetzeko, e, e, edo iruditzen baldin mazaizue plantamenduan akatzik dagola, edo oranda momentua botatzeko, eta eta bermolatzeko gu eh epa datu iturriak datu esaterako gaur gurekin bilduta daude eustateko batzuk eh gazte beatokia, e, aldundiak bueno ba agian eta udalak esaterako begira leno aipatzen dizuen bueno ba esaterako Donostian badago inkesta bat e, osasun eh kiroloituri buruzko inkesta bat ez dakit eh e, gazteizen edo bilbon antzekorik dagoen, ala ez, inoiz egintan, ala ez. Bueno, ba, hori izango zen, e, e, zuen, zuen eskatzen dizuguen laguntza. Uste dezue ahazten ari garela, hau bete gabe dago orain eh? O sea, joango gara, taula hau betetzen. Baina ikusten baldin bat ahazten degula datu iturri bat, zuek buruan dezutena edo, edo zuen erakundean e, dagoena, e, eskuragarri dagona, ba, eskartuko genizuke guri esatea izue. E, hau astu ez dute, e, hartu tartu behar ez dute baita ere, hau ta, hau ta. Orduan, datu iturrerik azten baldin badego, ba, bueno, ba, ba, gero egia da, haber, e, ez izan beldurrik botatzeko datuak e, agian <coughs> e, apalak dianak edo ez lasa, izuek bota, gero e, e, lantaldeak erabakiko du, datu hoien kalitatea nahikoa da ala ez, osea benetan aintzat hartu berdian ala ez, baino eh helburua hasiera batean gutxienez litzateke datu iturri dauden eskuragarri dauden datu iturri guztiak pilatzea. Bigarren pausu batuan e, aztertuko dan ia datu hoiek erabili daitezke aintzat hartu berdian nala ez. E, eta bigarren bigarren bileran martxoan martxoan e, e, asmoa litzateke egindako lan guztia behin behineko behin behineko behin e, azerketa, eta eta eh eh e, e, e bueno dana da berri izan nola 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 egin dana, dana zer, zergatik eh hartu dian datu hauek eta ezergatik ez dian hartu aintzat hartu beste hauek Bueno, ba bigarren pilera hortan eh, azalduko dugu guzti hori eta hortan ere ba berdin ikusten balden bazute zerbait ez dela egokia edo hartutako edo edo ateatako ondorio baten bat eh, ez dela zuzena edo zerbait ba zerbait bigarri egiten balden bazio ba guri jakinaraztea. Bueno, eh hauxean eh azaldunen izuena itxiko tau, eta bortatuko gara pantalla orokorrea. E, ez dakit zalantza zehatzik dezuten, edo zerbait ez bada, o, zaiatu nahi zaskar joaten, ba, bueno, ba, guain e, tarte bat izateko e, lasai, baino mm, bota lasai, eh? zalantzari baldin badago, edo... Gauza bat, Mikel, bai, e, eh, bai. naiz, ah, Euskal eh, Herriko bai. gauza bat gehigarria eta agian ez dakit, ba, eh, lio gehiago lan gehiago sortzeko ote dan. E, eh, claro, orain goegoera ez da edo zein jardura fizikoari begira. Hau da, e, eh, egon batean, eh, zenbait kirol jarduera suspendituak daude, zailagoa da ba, zenbait egituretara e, joatea, e, parkeak ere unbait ere itxe dituzte. Orduan, ez dakit, e, aprobetxatuz aprobetsatuz augustia, e, COVID-en sortutako eragina nola baita astertu daiteken. Eta da, ekarpen bada, ez da... Oda, bai, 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 bai. <laughs> da, da, da. bai, bai, bai. Ez, eta, eta kezkau mundu mailan ere planteatu izan, e, Izan ditugu bai Espainia mailako bilerak eta bai Europako bilerak, eta hau plantatzen zen. Eta nik uste dut e, kezka gehien bat igual e, eragina dula, baino ez hemen azalduko dizut. E, nik uste dut man, manejatuko ditugun datuak imaginatzen dut, eh? Baina imaginatzen dut e, manejatuko ditugun datuak eskuragarri dauden datuak dira pre-Covid. E, e, hau da, ez detuzte e izango degula datu iturri asko oraingo egoera deskribatzen dutenak eta egia da oraingo egoera esberrinia dala bainon, bainon o sea, esaterako leno osan dizuet egin behar eh neurketa bat egingo da ikaste etxeetan ikusteko e, neskata mutilak zenbat mugitzen dian atzelerometriaren bidez Claro, horrek bai, horrek bai neurtzen dula oraingo egoera eta oraingo egoera berezia da. E, Baina datu horiek ez dira eskuragarri egongo Global Matrixen egin behar degun EP e, EPE-etan. ordun ez detuzte, ez, ez detuzte eragin handirik izango dula oraingo egoera e, egingo dugun estimazio e, honetan. E. Ulertuta, Bai se esaten dizuen igual beste batzuetan, egia da beste herrialde batzuetan dutela urteroko urteroko datuak, baina ez da gure kasua. E, e, eta bueno, hori baita ere argitu behar dizuet. E, e, noiz, noiz, hartutako datuak izan daitezke esaterako lehen ikusten aipatzen dizuen Donostin egiten dan eh eh e, e hori 2017koa da. Bueno, erabilia behar ditugu daturik berrienak, eta normalian esaten digute, referentzi bezala esaten da, azkeningo bost urte hauetan e, ateatako datuak izaten diala. Beti ere, noski, aintzat hartuta, errepikatzen dan zerbait baldin bada, azkeningo dizioko datuak hartu behar ditugula. Benga, eh, egin agori... Bai, gota, joan. Dia, amazazpi urte arte. Bai, hori ez hori ez argitu, arrazoia ezu. Bost amazazpi, bosta amazazpi, ez eta hori importantea da, ezkerrik asko. Eh, Bost amazazpi eh, urteko e, eh, neskata mutikoak. Se, hor, horrek adibidez, ba, bueno, osasunik ez adibidez, eh, bueno, horrek plantatzen zizkigu zeltasun batzuk, ze adintarteak ez dira berdinak hor manejatzen dira, baina zuek lasai, zuek bota esaterako, imaginatu ezagutzen dezutela datu turri bat e, hartzen dituna e, amar emesortzi urte, bueno, bota lasai, zuek bota eta gero gure lana da, gure lana da e, e, adostea zer egiten dugun datu horiekin, e, baina gure kezka da bain, bai bota da, Oskar. Bai, horri, horri buruz guke beatokian egiten ditugun ikerketetan, amabos eta hogeta bederatzi urte bitarteko lagine, laginak erabiltzen ditugu. Hai. Orduan gure kasuan adibidez, elaraziko genituzke ditugun datuak. Hai. Antian so, amabos, amazazpikoak nola Dai. baite holan banatuta da, eta gero zeuek erabakiko zenuten balio garria badiren edo ez. Hoixe, hoixe. Ze askotan vale. baita ere, baita ere, eh, ber, hartu, asiratik esan duena, hau da estimazio bat, eh? estimazio bat eta estimazio bat ezaten duenean da, osea, benetan, e, bueno, ba, adostu behar degula eta oso importantea da oso gardenak izatea, osea, ondorioak hartzen baditugu, ondorioak atatzen bali badia, benetan justifikatu zergatik iritsikaren ondorioietara. Eh? Eta, eta, eta adinekin, adine, ez bakarrik adinak, batzutan igual gertatuko zego, ba hori, adinea, ad, adine, dazkagula, datuak, adin tarte batetik ez, a, ez justu bost amazazpi tarte hortan, ez? Edo gertatu daiteke esaterako, bada, azkagula datuak, ba, guain, unai ikusten ari naiz. Ba, imaginatzen dut, gipuzkoako aldundian dian, izango zuela datuak, eskola kirolean dagon partaitzaren inguruan. Ba, igual, eskura garrit bakarrik gipuzkoako datuak agian. Edo igual izango ditugu hiru lurraldekoak, baina agian igual bakarrik lurralde bateko datuak dazkagula. Bueno, e, guk, guk erabaki behar dugu gero ze gertatzen dan, Osea, e, ia, ia, datu hoiekin nahikoa degun e, erkidego osoko estimazio bat egiteko, ala ez. Gero bai, horrik usten ez baita ere, karo, dago, dago plus eta minus. Batzutan hori lagungarri daiteke, ba, bueno, ba, plus bat emateko edo minus bat emateko, segun eta ze, ze, ze datu da datu dazkazu. Mm? Barkatu, Mikel, eh, Maribi naiz estatetik. Bai, oh, estate, bai. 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 eh, bueno, arraroa ematen dit, eskuntza zaietik inorez dagoela, hemen, ez dakit eh, zergatik edo ez dakit haiek beste iturririk daukaten ala ez, baina arraroa ematen dit. E, Joseba Cantalejo da berritzeguneko ah, bai. berritzeguneko ordezkaria, Bai. Eh, berak esan ditu, bueno, ulertzen dut bideoa ikusiko dula leno gon garabilduta eta eta imaginatzen dut eh imaginatzen dut e, ikusiko duela bideoa eta bueno, honen berri badu, eh? Osea, badakite, e, eh? honetan eta gainera, bueno, hezkuntzarekin batera garatuko dugun zerbait da. Eh, bai. honen berri izan dute. Bai, bai. Bai, bai. Bai, Mikel. Bota, bota, patxi. Bai, kai, patxi galarra gara Zea, en, datuetan ez da bideratuta en, global matrizona iburuzko aldera da, eta da, en, inguruko ardura bat edo errenta mailan inguruko ez da begira bat zuzenduta horretara desigualdadiak nabarmentzera, beti da zemaki globalak. Eh, egia dazuk esaten desuna, e, mundu mailako mundu mailako azterketa e, ez dago bereiztuta esaterako, bueno, ba, ba seksuaren arteko ezberdintasunak edo klase sozialaren inguruan, e, baina hori da mundu mailakoa. Gero, u, gero, e, herrialde bakoitzak gaitasuna du bere txostenean nahi ditun nahi ditun e, nabarbedura nabar edo zaugarri guztiak aintzat hartzeko. Osea, guk, guk askatasuna badaude o, arau edo jarraibide orokor batzuk eta horrela azalduko da mundu mailan baina gero gure txostenean bai aukera degula eta eta esaterako sexuarena bai aintzatatuko degula ze berez bono deregortuta gaude badakizue hartzen Artz, e, dian datu guztiak edo egiten dian e, azterketa guztiak bereiztuta ateratzeko e, eta hortan bai egingo degula eh e, manejatzen ditugun datu hoiek aukera ematen baldin badigute badi saiatuko geela e, bereiztuta aurkezten zein dan neska eta mutikoen egoera hori bai eh herrialde batzuetan adibidez esaterako eh herberetan erabaki dute baina karo, horiek beste liga batean jokatzen dute eh? eta ja tradizioa bat dute, eta bar atako dute bere txostena populazio osorako baina gero ateratzen dute beste txosten bat ezintasunak duten txako. Mm? Ezintasunak dutenen neskata mutikoen jarduera fizikoaren maila nolakoa dan. E, eta horrek nik uste, horrek adierazten dula argi eta garbi ba hori ez. Nun gauden, gu gaur justu hasiera batian noen honetaz kezkatzen, eta beraiek ja badaude e, gaitasuna dute e, eskuragarri izateko informazioa ez jardura fisikoaren inguruan, baizik eta bere izten, e, inkluso talde horiek, ez? E, Juan Aldaz gurekin dago, eta bere lehenbiziko kezka izan zantzuk planteatu dezuna, ez? Osea, bai, ondo, ondo dagoela, baino, esaterako hori, ba, ba, gizarte klasearen inguruan bere izketarik ez egitea, ba, bueno, ba, eskaz samar gelitzen dela. Ulertzen dut, eskuragarri ditugun datuek ez, ez digute laukeran handirik emango, eh, hain fin egiteko analizia, eh, baina, bueno, ikusiko du, noraino izten gehan. Azkatasuna badegu, eh, gure, gure txostenean nahi degun guztia zehazteko. Gehiagorik... Esaterako, eh, patxi, eh, zurekin goguratu nintzen, e, es, e, Espainia mailan, bueno, Susana segurazki ezagutuko duzu, Susana Aznar da horren e, buru eta badakizu bera oso kezkatuta dagoela, ba walkability konzeptu horrekin eta bueno, segurazki Espainiako Espainiako txostenean saiatuko dia horren inguruko zerbait jartzen, eh? zerbait zehazten. Ze, ze gurean ikustet, bueno, nahikoa, azteko, azteko amar, amarra dirazle gehi loa, nahikoa degula azteko, ikusiko dugu urrengo diziotan nora joango garen, baino, baino nahiko, nahiko, nik uste eta azteko nahiko, eta sobera dela. Okay. E, barkatu, aram, e, bat dago esku altxatuta, aramburu, mendiguren, okay. e, bait bat dutola aurrekoenitzen abizena ah, bale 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 Baina, bueno Gipuzkoako taldeetik bai, ez ni eh osagarzu nikon lehengoan da berantsu desue es adinen inguruan da eh zenbat urte alde horretikoa kontuta hartzen dieren eh en astartu genuenean bai zabantza genuela bi itenekin pare batik eneekin e batze e... <tipotenalizadu> bai eta dunean, sport and physical activity or erabiltzen du gero eh da definitzakoan aipatzen du ba kontest eta halako terminoa ba nolabait dutela eh leiaketa tartean egon behar dela eta puntu horretan bueno igual ez dakite eh, aukera izango dugu hobeto aztertzeko da, baina ez dakigu organizer esporta Physical activity izenburu horrekin, ba nola ematen du eh adierazten duela eh bueno, eremu zabal bat, baina gero definitzakoan ja aipatzen du ba kontes eta lako hitzak eta ez dakigu noraino lehiaketari begira orientatuta dagoen. Eh Esaten duzu, barkatu, haber, inaki ondo urartu duten, bigarrena eh, bigarren adirazle antolatutako kirolian... Bai, horta. E, eh, zein, zein, dan honen atzian dagoen, dagoen kontzeptua, esan nahi zu? Bai, ere nola definitu ongi ze hor, eh, agertzen da dokumentuan definituta eta fiteskura kasua. Bai. Ze, e, eh, Benchmark hay para su eh, porcentaje de niños y jóvenes que participan en deporte organizado y/o actividad física y actividades programas de actividad física y la definición aparece a subset of physical activity that is structured goal oriented and competitive and contest based. Okay. ordun uh, or, ez daki guongi, eh, bat, federatuaren ere kokatzen den. Nik a ber, dut, hau eh, argitu behar dugu, e, ba, e, baina nik ulertzen dutena, nik interpretatzen dudana, honen atzian dagoena dala eh, librea ez den guztia, antolatuta dagoen guztia, esaterako gure kasura joan da, ulertzen dut, eskola kirola bertan dagoela, federatu, federatu kirola bere bertan dagoela, edo edozen antolakuntza baldin badago da librea ez den guztia hemen sartzen dela. Eta orduan horren inguruko daturik bali ertzen dut, eskuragarri izan ditzak datuak direla, ba, ba ez, gehien bat bi, bi esparru oietakoak, federazio mailakoa eta eta eskola kirolekoa, ulertzen dut. hori... E, ordi... eragilek edo eren duan, baldin bada, ez du zertan kompetitiboa eta, bueno, tartean egon behar eta gainera esaten du, eh, esport edo physical activity. Eh, demagun, demagun eskola batek antolatzen ditula azte buruko txangoak egumeekin joateko mendira, nik ulertzen dut horren, horren bar ere sartuta dagola. Eh, dala zerbait antolatuta dagona, ez dala berez libreki sortutako zerbait, umeen artean antolatutako edo, egindako zerbait, e, eh, jolas librea ez da, eh, ez antolatutako zerbait erakunde bat dagoena edo antolatzaile bat orokorrian dagola honen atzian. Hasierako ideia hori no? baina gero definizioa irakurrita bai. Eh, aipatzen du hori competitive contest based. Bueno, baina eh zuk hartu eh esate duela baita ere physically activity programs hori oso zabalada, ez? Orduan eh dana den, a ber, dana den aintzatatu hori e, guk gero azterketa egiten degunean e, e justifikatu behar dugu zeintzu dian iturriak, e, e, zergatik hartu dugun bat adu bestia, baina kontrakua kontrakoa ez badiatea izaten taldekideak, ba, ba nik hola ol hartuko degula, eh? E, antolatuta dagoen guztia. Bale, kontua da, eh, ba, definizioa, ba, guk uste genuen, azia batean, hori, nek teipatzen duna, oso ondo, ar, eh, da, gure e, Baina, gero ikusita, esaten dela, kompatizitzi, an, kontez, beiztiz, hau da, eh, lehiaketan, hori nahi ba, guk egiten dugu, eskola kirolean, esate baterako, jardorazko, egiten dira, kompetiziorik gabe, lehiaketari gabe, eta egiten dira sustapen modua eta lako gauza. Odun, gure zabantza bakarrik hori, haber, eh, oie, zartzen ziren eh, atal honetan, ara ez, eta bueno, nik uste ez, hazea ez dago ez da ataliko izartzeko, odun, eh, txuk esaten duzuna, ez, eh, azken zina, zartu bat ditugu, den horiek, den den horiek, hau da, eskola kiroekoak eta kiroekoak, eh, atal berdinean, ez. Eh. Eta eh, eh, den, ze dokumentuari zarete aipatzen, eh, inaketak epa? Hau da, Core Physical Activity indicators. Baina, baina zein da jatorrizko dokumentua? Osa, nondik, mesedez me ez teka bialdu, albaldi inbat al, al, baizute? eh, ja, inaki baino, uh, Core Physical Activity, baino, ez, ah, hau da, Bale, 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 ah, Bakit, maikit, bale, eh, bale, bale, e, webgunaren oinarrian jarrita dutena. Bale, bale, bale. Bale, bale. E... Baina nik uste taber, e, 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 eta ber, esan dakua, ez da badatu beharreko zerbait dela, e, de, la, la e, ez dugu, ez dego findu, ez adostu zer dan bakoitzean e, o, nola interpretatzen dugu, baina nik uste eta hori izango dela. Eh? Antolatua den guztia. Dana den, dana den galdera hauek, eh, e, eh, apuntatuko edo, eta eta e, saietuko naiz hortarako daude tutoreak, e, eh? olako zalantzak argitzeko eta behalduko diet, e, zuek planteatuko zalantza hau. Eta naden bideo hau ere, ikus, bueno, baino pasako diet baita ere. Oso ondo, eskerrik asko. E, eh, besterik, beste zalantzarik edo... Gero, vale? eh, ikusten dugu taula mitzune asko da taula, eta jo, esan dezu bideratu behar ditugun inkesta berria eta hola e, direla jaso aukera honetan, ez? Eh? Orduan, ez daki, gao, momentu honetan e, ikusi eta utzuneak daudela bideratzea galdetegiak e, edo edo ez da jozen bidea ikusten, ez? Eh? Osta, bat ditugu inkonklusi, o... Bai. Bai, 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 bai. E, e, hori garbi izan, global matrizen helburua ez da datuak sortzea, eh? baizik eta eskuragarri dauden datuak erabiltzea. Egia da, global matrizen e, ondorio bat izan daiteke, eta hortarako e, planteatzen da inkomplit e, e, gradu hori, ba, bueno, ba, agerian uzteko datu gabezia dagola, eh? eta, eta, eta behar, horren beharra dagola eta eta, eta bueno, ba, igual eh adibirik garbien elitzake hori leno ipatu duguna egiten ari dan egingo egingo da neurketa hori ikastetxetan egingo dana baino epeetan ez ez gara ez gara sartuko hori erabilia izateko. Hai urrengo direzio batorako ba igual erabilgarri izango da. Baina orain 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 benetan eskatzen di gaurko gaurko helburu segurra mm, ga, bueno interesgarrena litzake edo garrantzitsuan litzake hori, ez? Buruan baldin baituzu datu iturriak mesedes bota lehen bai lehen guri se hasi e, bergara e, aztertzen guzti hori. Edo referentzia pasa edo Bai, gure e, kasuan Mikel igual interesgarria litzake gune nola datu baseak ditugun, Bai, ba, elkarrekin azterketa batin zaibidez, ez? E, Bara bai, bat, zenbat ikasetxe eskaintzen du e, ba, ezaki zeta mainako e, eska, eskaintza ikaslei. Ba, olako batzuk, e, ere mua edo erlea ongi zinkatzeko gure datu batzak ikusita igual elkarrekin egin ezak egu hori zindu. Eta gauza bera, kirol federatua eta eskola kiroleko aplikazioan dituguna eta hola. Vale, oso ondo. Igual ongi degoke karregatzean yeah. begira da hori egitea. Vale, vale, ados. Pero ja, azkeneko, bueno, eh, galderat, eh, kualitatiboak, eta azterketa kualitatiboak nola bai jasotzeko aukera ikusten da, edo lehiago da kualitatiboa. Zer esan egin zu? igual, gai, active, active play inguruan adibidez, eh? ba, egin dira kualitatibo batzuk, ba, focus group edo olakoa, eta hortik, ba, atera dira ondorio batzuk, e, batzuekin bat egin dezaketena. Oiek, e, bidera barriak ikusten dituzue edo, bueno, eta pide, botez? Ez, e, a ber, e, berez, e, analiziaren oinarria, gradu hoiek, leheno azaldutako gradu hoiek dia, baino gero hori aberastu daiteke nadituzun ondorio guztiekin. Hau da, esan dezakezu esaterako, bueno, gure, gure maila hau da, baino ikusten ditugun gabeziak edo ikusten ditugu alde positiboak dira hau haut hau ta hau. Hori ere getu daiteke azterketan, eh? Hau da, nolabait ulertu, nik aurkeztutakoa dala mundu mailan dagoen oinarria. Gero geok askatasuna dugu hori aberasteko eh mm, edo interesgarri ikusten dugun bezala, ez? O sea, e, baldin badago zerbait oso deigarria dana, imaginatu dakagula gabezi nabarmen bat zerbaitetan edo akagula zerbait oso ona dana, ba agian merezi du txostenean aipatzea, ez? O, bueno, ba, jendea horren berri izateko, hm. Mm? Ba, eskerra dira 08 Guatzen zea, egin genuela zertetan bat, partai taola. Bai hori guztia kualitatiboa zan. Bai. Baina, hemen adirazlea da bai. hori nola kokatu edo kokapena bali bai. Bai. Bueno, hori, hori joanek seguru buruan daukala eta berak, berak inor baino hobeto e, e, egin dezakela e, analisi hori. Bai, hori, ez dakit. egia da, e, gira da e, karta edo egiterako garaian, <coughs> kuantitatiboa dala. Zeharo, esan nahi, eh, mundu maia nahi tendan konparaketa, global matrizek albidetzen da, batetik, eh, datua datuak daudenean, argazkiako katza, porzentietan, guztiz kuantitatiboa, eta aldi berean, e, eh, revizio bat egitea, ja, da, sistemak datu nahikoa baditugun argazki hori egiteko, baina bai egia da, kuantitatiboa dala. Eh, hori bai, Mikelek dion moduan ja, barrura begira, baliatu aldugutan nik horren aldekoan nintzateke, argazki kuantitatibo hori, aberasteko eta beste karpen kualitatiba ere baliatzeko. Oza, azken batean, jakin aldugu kantidadea, baina zergaitiak eta bestelakoak ez, eta horiek eren ikustek asuntan, ezinbestekoak dirala, erabaki politikoak hartzerako garaia, baina Global Matrixaren funtsa oinarria, eta ikusi besterik ez dago ea dira, zer guztiak zer diran, kuantitatiboak dira. Ez dute sakontzen nolabait zentzu komprensibagoko batetan, kualitatibotik, baina bueno, Ba, bukatzeko, Mikel, e, e, aurreko urteetan, urte bako hartzen zen gai bat, zentral moduan edo, eta horren inguruan egiten zen mezu berezi bat, e, osatu eta zabaldu, e, ba, goazen nahi bere urtean egin zala zedentari bizeibio, horrean egotean da, eta sosten berezi batzu egiten zien urtetik urtera, eta urte bako itean, hori mantentzen da, jarraitzen dute badau jagu e, edizio honetarako arlo berezi bat azki marratuko dena. Bai, ulertzen, ulertzen dut, esaten duzu nainaki, E, nik a, egia esanik ez, ez dakit nola, nola, nola egindan, baina okerrez ba naiz, hori dator, hori dator bukatu ondoren. Hau da, e, datu guztiak, herrialde guztietako, errealitatea nolakoa den ikusita, erabakitzen dute eta gehien bat nik uste hori dala estrategia mediatiko bat. Hau da, e, azpimarratu egiten da zerbait zehatza aurrekoan okerrez bara izuk esaten zen una pantalien aurreko denborarena izan zen, ze, bueno, estimatu zuten momentu horretan, ba, hori izala azpimarratu marratu beharrekoa. Eh? E, Baina okerrez bara hori dator mm, bukaerako txostenian, eh? bukaerako mundu mailako txostena egiten danian, e, ikusten baldin badute, imaginatzen dute, estimatzen dutena da, zein, zein izan daiteke erakargarriena edabideetan zabaltzeko, hartzen dute e, e, gai bat edo larriena daitekena izan daiteke, imaginatzen dute esaterako momentu honetan, Bueno, ba, zerbait azpimarratu marratu behar bada izango zen, ba, hori COVID-ek eragindako egoera edo, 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 edo jarduera fizikoan izan duen eragina, ez dakit hori eslatzerik izango dan e, dauden, dauden datuekin edo atako deian e, ondorioekin, baino, baino, bueno, ematen du eta horren inguruan, bueno, aprobitzatu hende baita ere, aurreko hastian mugitu genuen, mugitu genuen e, Twitterren e, artikulu bat, bai Global Matrix e, burua dena e, Mark Temblei, eta bai gure tutoria izango dena John Reilly, biek idatzi zuten oso, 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 oso artikulu interesgarria eta, bueno, ni saiatu naiz horren berri ematen bai e, e, kultura, kultura, e, eskuntza eta osasun salburuei e, Twitter bidez, bialdunien, gomendioan bialdunien irakurtzeko ze, oso ondo deskribatzen duten sentan e, e, gaur egungo egoera eta egoera da inoiz historian e, egondan sasoi fisiko gutxien mm, izan duen belaunaldia dela oaingo gazteen eta umena, eta gainera gehitu zaie kovide kovide 19 egatik e, dauden saltasun guztiak orduan e, egoera benetan e, e, larria da osea larria bazan e, oain oen e, egoera honekin noan larriagoa eta, eta bueno, ba, ba, ba hori aldegun alde egun neurria ba, erabakiak hartzen duten guztiei pasa behar digula eta, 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 eta daukagun larritasuna horren berri eman digula, ez. Eta oso artikulu ona, eh, zehatza eta, eta argia. Eh. Hmm. jarriko dut, eh, manua, orren, manua momentu baten e, eh, artikulu hori e, eh, bilatzea, ze nik uste aurreko hastian izan zen, ez zaita asko kostatuko eh, aurkitzea, eta jarriko dut e, eh, artikulu horren e, eh, esteka txatean, da dia ma, Martin Blay eta eta John Reilly de eh, conversation eh, eh artikul, artikular, artikula, artikula a ber, irudia oso politazan neska bat hau da. Bueno, pegatzen dizuet e, kopiatuko dut, eta jartzen dizuet e, e, txatean, e, jarriko dizuet, gai baldin banaiz, hemen <hazitzen> dago, a ber. Txatean, txatean, jarriko dizuet, e, epa. E, e artikulu horren esteka jarri dizuet e, e, txatean, bale. Nik uste interesgarria da hori irakurtzea. Bueno, e, beste galderarik, zalantzarik, e, e, argitzeko zerbait gehiago, dana den, e, aur, lehenbiziko bilera bat da, bigarren bilera bat ere izango dugu e, ipatu bezala martxoaren bostean bo okerrez banaiz, naiz, e, horren deialdia ere bialduko dizuet, e, baino, tartian, e, zalantzarik edo komentari horik edo, bueno, nere, nere elbidia jaba ez zute, bialdu lasai asko zuen zalantza edo proposamen guztiak eta eta bueno, lantaldearekin ba, ba, landuko ditugu, argituko ditugu eta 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 erabiliko ditugu. Gehiagorik ez badago, e, bueno, ba, hasieran esan bezala, bai, mila esker bai zuei e, gaur bilaran zaudeten guzioi, eta bai honen e, bideoa ikusiko dutenei, e, badia bat, bakar batzuk esan zigutenak ezin e, e zutela etorri. E, bueno, ba, ba, eskerrik asko, eta, eta horren arte. Venga, agor. agur. Agur.